Gaurkoan herrira mugimenduak bere elkartasuna eta berotasuna helarazen nahi die astebururo bezala milaka kilometro egin behar dituzten euskal presoen senide eta lagunei. Kasu honetan Andaluziako espetxe urrunetara, mila kilometrotara baino urrunago dauden espetxetara doazen pertsonak agurtzera eta laguntzera etorri gara, ona Albiako lorategietara, eta bertatik berriro ere sakabanak eta politika zalatu nahi dugu, ez? 1400 kilometro egin behar dituzte euskal presoen senide eta lagunek bisita bat burutu aldizateko, bataz bestekoa da 740 kilometro joaterakoan eta beste 740 itzultzerakoan, horrek dakarren desgaztea, sufrimendua, angustia eta krisi gara joetan odoluste ekonomiko itzela suposatzen du, ez? Gure ustez, beste salbuespeneko neurriekin gertatzen bezala, Rusiaren ruleta honek berehala amaitu behar du. Ehunka euskal herritarren bizitzak arriskoan jartze ditu edozein bihurgunetan, ordutegiak, klima, egoerak sortzen duen ansiedadeak ez du bat ere laguntzen eta horrek istripuak pairatzeko arriskoa era nabarmenean areagotzen du, ez? Orduan bertatik usteu egoera hauekin amaitzeko herritarren konpromiso eta aktibazioa ezinbestekoa dela eta bide horretan pausu berriak emateko tenorean gaudela uste dugu eta horregatik datorren maiatzaren 18an besteak beste sakabanak eta politika krudel honekin amaitzeko herria mugimenduak Euskal Herriko 200 plaza baino gehiagotan 18 plazara ekimena burutuko du eta nola ez herritarrak bertan parte hartzera gonbidatzen ditugu.